Argazkilaritza klasikoan irudiaren kalitatea neurtzeko hainbat kontzeptu izaten dira kontuan. Argazkiaren xehetasuna, agerdezakeen distira sorta, kromatikotasuna eta akats kantitatea. Hizkuntza digitalean neurri horiek beste forma bat hartzen dute: berizmena, gama dinamikoa, bit sakonera eta zarata. Jarraian neurri digital horiek banan-banan ikusiko ditugu irudi batek duen pixel kopuruari deritzo bere izmena. Datu horrek adierazten du, argazki kamera digital baten kalitatea. Artxiboen tamaina ere bere izmenaren mende dago. Zenbat eta kalitate handiagoa eskaini argazki kamera digital batek, orduan eta handiagoa izango da erabiltzen duen bere izmena. Ondorioz, artxiboen tamaina handiagoa izango da. Argazkiari eman nahi diogun erabileraren arabera, bereizmen bat edo beste bat erabiliko dugu. Posta elektronikoz bidaltzeko bada, bereizmen ertaina edo basua erabiltzea aski izango da. Haunditzeko eta imprimatzeko bada, ordea, bereizmen altuena erabiltzea komeni da. Bereizmena bi eratakoa izan daiteke. Bereizmen optikoa edo bereizmen interpolatua. Bereizmen optikoa argazki kamera digitalaren sentsoreko puntu sentikor kantitatea da. Hau da, argazki kamerarekin egindako argazkiak daukan piksel kopurua. Kopuru hori bi eratara jakin daiteke. Sentsoreko pikselak banan-banan zenbatuz edo sentsoreak horizontalean dituen pikselak eta vertikalean dituenak biderkatuz, fabrikatzaileak proposatzen duen biderketa eginez, alegia. Bereizmen interpolatua irudiaren tamaina handitzeko erabiltzen den metodo artifizialari deritzo. Prozesu elektroniko horretaz, programa bat arduratzen da. Programa horrek lehenengo irudia aztertzen du, eta gero, haren tamaina handitu egiten du. Prozesuan sortzen diren utxuneak, haien alboetako pixelen koloreak nastuz lortutako koloreez betetzen dira. Kontuan hartu behar dugu, interpolazio prozesuak irudia handitu baino ez duela egiten, ez du haren kalitatea hobetzen. Gama dinamikoa esamoldeak sentsoreak bereiz dezakeen tonu kopurua adierazten du. Hau da, argazki batean aurki daitezkeen koloreak, gune argienetatik hasi eta gune ilunetaraino. Gama dinamikoa eskala baten bitartez adierazten da. Eskala horrek zerotik laura bitarteko balioak arditzake. Zero balioa kolore zuriari dagokio eta lau balioa kolore beltz garbiari. Dena dela, ez dago gama osoa ardezakeen sentsorerik. Horrela bada, argazki kamera digital baten gama dinamikoa kalkulatzeko, haren distira maila gorenaren balioari, distira maila basuenaren balioa, kendu behar zaio. Esaterako, argazki kameraren euskarri sentikorrak, iru koma zazpitik, 0,2 bitarteko distirak jasotzen baditu, haren gama dinamikoaren balioa, iru koma bost izango da. Kolore sakonera esamoldea eta bit sakonera esamoldea sinonimoak dira. Esamolde horrek, pixel bakoitzean gordetzen den kolorearen informazio kantitatea adierazten du. Horrek zera esan nahi du. Zenbat eta informazio gehiago gordetzen den, orduan eta errealagoak izango direla koloreak. Ondorioz, haundiagoa izango da irudiaren kalitatea. Hori bai, irudi hori gordetzeko, artxibo haundiagoa behar izango dugu. Bit sakonera izenak dioen bezala, bitetan adierazten da. Esaterako argazki kamera honek, hogeta lau biteko bit sakonerako argazkiak lortzeko aukera eskaintzen du. Horre guztiak zer esan nahi du. Azteko, jakin behar dugu, ordenagailuek eta argazki kamera digitalek oinarrizko hiru koloreak erabiltzen dituztela lanerako. Gorria, berdea eta urdina. Hiru kolore horiek elkarren artean nahastuz egiten dituzte gainerako koloreak. ordenagailuen funtzionamendua sistema bitarrean oinarritzen dela eta sistema bitarraren oinarrizko unitatea bita dela jakitea ere komeni da. Beraz, sistema bitarra zari garenez, bit batek bi balio arditzakeela esan dezakegu. Piztuta eta itzalita. Gure kasuan, irudiei buruz ari garenez, bi kolore, txuria eta beltza esaterako. Bestalde, bait, sortzi biteko multzoari deritzo. Eta lehenago esan dugun bezala, bit batek bi egoera izan ditzakeenez, bait batek bi ber sortzi kombinazio aukera eskaintzen ditu. Hau da, berreun, da berro amasei. Horregatik, irudi batek eskaintzen duen koloreko purua kalkulatzeko, bi balioa kolore sakonera baliora berretu behar dugu. Horrela, irudi batek bit bateko kolore sakonera badauka, kalkulua eginez gero, bi berbat, irudia bi kolorez osatua dagoela jakingo dugu, zuriaz eta beltzaz. Adibideko irudia, zeieun eta berrogei bider, laureun eta laurogei pikselekoa denez, Artxiboak hogeta amazazpiko mabost kilobaiteko tamaina izango du. Ikusi duzuen bezala, zenbat eta kolorezak onera handiagoa izan, orduan eta informazio gehiago izango du ordenagailuak edo inprimagailuak kolorena nahasketa egiteko. Eta ondorioz, irudiak kolore gehiago erakutsiko ditu. Ikusi dugun taulan antzemango zenuten, kolore sakonera haunditzen zigoan neurrian, artxiboen tamaina ere haunditzen zigoala. irudi baten kalitatea neurtzeko nazioarteko balioa hogeta biteko kolore sakoneran ezarri da. Kalkulua eginez gero bi ber hogeita lau, hogeita biteko kolore sakonera duten irudiek, amasei milioi da irurogeita amazazpi mila, berreunda amasei kolore dauzkatela jakingo dugu. Kolore kopuru hori omen da, giza begiak bereiz dezakeena. Horregatik, hogeta lau biteko kolorezak egiazko kolorea esaten zaio. Hogeta amabi biteko kolorezak irudiekin lan egiten duten profesionalek erabiltzen dute. Izatez, kolorea erakusteko hogeta lau biteko kolorezak erabiltzen duten irudiak dira. Gainerako, sortzi bitak beste erabateko informazioa gordetzen dute. Zarata, argazkia gordetzerakoan sortzen den informazioa da, zehatzago esateko, kompresio funtzioak erabiltzen direnean sortzen den informazioa. Arazo desatxe gini hori zaiesteko, argazki kamera digital guztiek zarata ezabatzeko sistema bat daukate. esan dugu dagoeneko bere izmenak ematen digula argazkiaren kalitatea. Zenbateko bere izmena aukeratu behar dugun erabakitzeko, argazkia zertarako erabiliko dugun jakitea ere beste klabe bat dela badakigu. Beraz, bi neurri horiek kontuan hartuta erabaki beharko dugu zer nolako bere izmena erabili. Ikus dezagun esandakoa adibide baten bitartez. Zeieun eta berrogei puntu lerro horizontalean, eta lareun eta larogei puntu lerro vertikalean dauzkan argazkia egiteko aukera ematen digun argazki kamera digitalaren bere izmena, zeieun eta berrogei bider, laureun eta laurogei da. Hau da, 0,2 megapikselekoa. Eta haren kolore sakonera, hogeta lau bitekoa bada, argazkia gordetzeko beharko duen artxiboaren tamaina, 0, laurogeita amabi megabaitekoa izango da. Taula horretatik hainbat ondorio atera daitezke. Zeieun eta berrogei bider laureun eta laurogei eta bederatzion bider zeion pikseleko bere izmena duten irudiak interneten argitaratzeko egokienak dira. Tamaina txikikoak direlako. 0,8 eta bat berrogeita megabaitekoak urren ez urren. bider, 1.000 berreun piksel eta bost amasei megabaitekoak interneten jar daitezke, baina borondatezko deskargetarako bakarrik. Bi mila bider mila pikseletakoak egokiak dira kalitatezko kopiak egiteko. Amairu bider amazortzi neurriko paperean, azbeteko irureun puntuko bere izmenaz. 2006. bider, 2020. pikseletakoak, egokiak dira kalitatezko kopiak egiteko, hogei bider, hogeita bost neurriko paperean, azbeteko, irureun puntuko bere izmenaz. oso kontuan hartu behar den beste elementu bat, memoria da. Zenbateko memoria behar da argazki saio bat egiteko? Galdera horri erantzuteko, hainbat faktore hartu behar ditugu kontuan. Argazkiak egiteko erabiliko dugun bere izmena, argazkiak gordetzeko erabiliko dugun kompresio ratioa, argazkiak egiteko erabiliko dugun kolore sakonera, Berriro ere, argazkiak non eta zertarako erabiliko ditugun galdetu behar diogu geure buruari. Galderaren erantzunaren arabera, kalkulatu ahal izango dugu ziurtasunez behar izango dugun memoriaren tamaina.